Zortziko txikian bi bertso kantatzeko zuentzako gaia honako hau da. Zuek hirurok, pasarela ezagun batean modelo gisa desfilatzeko casting batea aurkeztu zeaten. Zuek hirurotatik bakarra aukeratuko dute. Ta ia nola moldatzen zeaten, hautatzen... Hemen guirurotatik, bik kanpoan, alto. Txapelta abarkakin, etorri naiz bapo. Ni autana zazue, baina torgalako, tradizio ederra izan leikelako. Larai, lararai, lararai, izan leikelako. Pasarelara gatoz, hiru hautagai prestu. Kaxero mundrongoak zereginik ez du. Amaiak tradizio zartu nahi nau ez du. Ile askatu ezean zereginik ez du. Larai, laralai, laralai, zereginik ez du. Albarkak eta txupa, moda nahiko alrebes. Etzera gailenduko, onelani aurrez. Eta azkarate aldiz, zenolako traketx. Ni pasatuko naiz bai, ibili naiz aurrez, tralai, laralai, laralai, ibili naiz aurrez. Hiru modelokin bete dugu sala. Katxero ez hautatu behar den bezala. Eta Gorka ere ez jakizue ala. Txikiria baitauka masa korporala. Darai, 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 masa korporala. Pasarelan sartuta, emeki, emeki, desfilatuz gabiltza, hiriburok ederki. Ni oso argala naiz, argala naiz beti, aia maia nik masa, nundean bazen eki. Larai, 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 nundean bazen. Thank you.
nere desfileak badu nahiko oihartzuna. Tente jarriko naizta ibiltze txukuna, bata palioa ta bestea iztuna. Egia esan degu nahikoa astuna, tralai laralai laralai, nahikoa astuna.